Gerra hasi zenien zuk zelan jakin zenun gerra hasi zala? Zebez, guri amak esatuen, abi garzi zela, papelin batzu botate zitu zela, eure gari begira, zerrete zien. Zerrete zien, jakien zer da. Anako baten gero gerri zela, eta etxetik urtenen bihar. Etxetik urten ginen, Barkatu agurtzu bat, etzetik urten baino lehenago pasatuko zen Durangoko bombardeu, ezta? Bai. Eta Durangoko bombardeue egon zala jakin zenuen? Hori bombardi hori nien, guke, onantza dator, urte egin ginen. Joan ginen lezama, ebakueta. Behizeke burtizera sartu, hoge bat burtizen, jitian nuen plana, orduen. Eta zer gaitik iaben alde zure gurasoek baserretipa? Gerran, urten enbiar. Gure baserretxek, teriatote ginen kaino osoa. Etxen atzetik orman bai, bisimudu bezi esan, aldamenekoan be, balkoin kontrati beste kaino osoa. 3 kaino osoa gehiuzen harek etxek. Zuek bertan egon zinen nien? Ez, guk eskapetu gero. Lezaman ez ginen. Lezaman egin ginen ebako eta... Eta zeren bildur neukia ben zure gurasoepa? Kontatzea dut zuen ikasi gerotan, zeren bildur alde egiten? Beste guztitzen guizena, abibideak guizena, igual dozena eta bia pim-pum botatzen da. Urten imizan. Nun baina, jaio ginen, hanga bete ginen da, no.